Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Sareko Mikel Mundinanorekin eta Kontseiluko Paul Bilbaorekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1852ko ekainaren 25ean Antoni Gaudi arkitekto kataluniarra jaio zen. Gainera, ekainaren 25ean, baina 1903an, George Orwell idazle britainiarra jaio zen. Bestalde, gaurko egunez 1937an Gasteizen faxistek Esteban Urkiaga Lauaxeta fusilatu zuten. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez 2009an Michael Jackson abeslari estatubatuarra hil zen. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Ikasturtea eskoletako ikasle eta irakasleen artean 10% kutsatu tasa baino gutxiagorekin bukatzen dela dio titularrak. Argazkiaren bidez, jendea sadarrera itzultzen dela jakinarazten du. Horretaz gain, hiriaren eztabaidak Navarra Sumaren eta PSN-ren arteko akordioa sendotu egin duela aipatzen du Notiziasek. Baita, Mikel Zabaltzarekin batera atxilotutako 3 biktimatzat aitortu dituztela ere. Bestalde, euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzen dutela nabarmentzen du azalak. Eta gai aldatuz, abilitasko adingabe batek Tuteran Ebrora erori zen gizonezko bat erreskatatu duela jakinarazten du. Bukatzeko, eutanasia arautzen duen legea indarrean gaur sartuko dela iragartzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak aire zabaleko aglomerazioetan musukoa ez eramateagatik 100 euroko isunak ezarriko dituztela dio. Argazkian, Notiziasek bezala, ikusleak elsadarrera itzultzen direla irudikatzen du. Gai aldatuz, 40 urtetik gorakoen erdiek txertaketa osatu dutela jakinarazten du. Gainera, Maia alkateak PSN hitzartzera gonbidatu duela aipatzen du, baita Geroa Bairi eskua luzatu diola ere. Azkenik, adin txikiko batek Tuteran Ebrora erori zen gizon bat erreskatatu duela jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, beza aldi baterako 10% jaisteak argiaren faktura mantenduko du. Argazkiaren bidez, Ernaiko gazteei hainbat udalerritan emandako babesa nabarmentzen du. Bestalde, Ortuzarrek estatus berrian ez duela erabakitzeko eskubidea aipatzen ere jasotzen du Garak. Eta bukatzeko, ia iraungita jaio den antipandemia lege berria aritzen da. Berriaren txanda da orain. Titularra azken hamarkadan mundu osoko droga kontsumoa 22% handitu dela da. Argazkian, euskaraz ikasteko eskubidearen alde egindako mobilizazioa ageri da. Horretaz gain, gure artea saria Dario Urzaik, Damar Hispanek eta Peio Agirrek irabazi dutela aipatzen du egunkari honek gaur azalean. Baita, EHUko ikerlari batek auzitara jo duela ere, postu finko batean euskara eskakizunarengatik. Bestalde, Ertzaintzak Lekeition atxilotu zituen 2 gazteak karguekin aske utzi dituztela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Mercedesek aldi baterako erregulazioa eskatuko duela iragartzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernuaren hizkuntz politikak kaldetutakoek euskaraz ikasi nahi dutela aldarrikatu dutela da. Bestalde, Labek eta Riders por Derechos plataformak Riderren sektoriko langileak antolatzera deitu dituztela aipatzen du. Eta azkenik, Nafarroak 49 koronavirus kasu erregistratu dituela jakinarazten du. Gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenekin jarraituko dugu. Gaur, ostirala, giroa eguzkitsua izango da eta temperatura igo egingo da. Zenbait lekutan eguna lainoarekin hasi dugu eta Kantauri isurialdean behe-hodeiak izango dira. Baina goizak aurrera egin ahala lainoa desagertu eta behe-hodeiak pixkanaka altxatuz joango dira. Eguzki orduez gain, temperaturak gora egingo du. Kostaldean, balio altuenak 23-24 gradu ingurukoak izango dira. Eta barnealdeko leku askotan 25 graduak gaindituko dira. Haizea ipar ekialdetik ibiliko da. Bihar, larunbat goizean giro eguzkitsua izango dugu, baina arratsalderako ordea ezegonkortasuna areagotu eta hodeiak ugarituko dira. Egun hasieran hegoaldeko haize ahula ibiliko da eta hodei gutxi egongo dira.
Ondorioz, tenperaturak igotzen jarraituko du, batez ere hegoaldean. Bertan, maksimoak 30 gradu ingurukoak izango dira. Eguerditik aurrera, haizeak ipar-mendebaldera egingo du. Hodei gehiago agertuko dira eta zaparradak bota ditzake, bereziki ekialdean, non zaparradak trumoitsuak izan daitezkeen. Eta bukatzeko, igandean udazken giroa izanen dugu. Tenperatura asko jaitsiko da. Zerua ia estalita egongo da, euria egingo du eta ipar-mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da. Kantauri isurialdean zaparradak sarri botako ditu eta euria ugaria izango da. Gainera, ez da baztertzen noizbehinka trumoi ekaitzak izatea. Fronte hotz batek bete-betean eragingo digu eta eguraldia erabat aldatuko da. Temperatura maksimoak ere 20 graduren azpitik geratuko dira. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Ondo? Ondo. Bueno, konta eguzu pixka bat ez, aste hontan saretik pixka aurkeztu duzue udauntako kanpaina izango dena ez, ibilean etxerako bidean leloa edo duena, eta zertan datza kanpaina honek edo? Bueno, berez, esan dezakegu izan bidea dinamikaren bigarren fase bat dela, ez? Eta nolabait ere hemendik aurrera sarek izango duen estrategia eta dinamika berria presoen etxeratze bide hori nolabait ere martxan jartzeko, ez? Beti ere ahaztu gabe bizikidetzaren, konponbidearen eta bakearen alde orain arte egiten ari garen lan hori, baina irmoki eta indartsu esanaz badela ordua presoa nolabait ere etxerako bide horretan jartzen. Orduan zen izango da orain hartuko duzuen estrategia? Bueno, azken batean lehenik eta behin salbuespenarekin amaitzea, eta salbuespenarekin amaitzea esaten duguna da urrunketarekin amaitzea. Egia da mugimenduak eman direla, mugimendu horiek balioan jarri behar direla, egia da iazko joan den urtetik 176 leku aldaketa edo izan direla, eta horietatik 124 nolabait ere Euskal Herriko inguruko espetxetan kokatuak izan direla presoak, baina 52 bakarrik daudela Euskal Herriko espetxetan, ez? Hau da, kolektibo osoaren edo preso guztien eren bat dagoela bakarrik Euskal Herrian, ez? Eta hori, horregatik esaten duguna da ezin dugula normalizatu, normala ez dena, ez? Oraindik urrunketa hor dago, eta urrunketarekin amaitu behar da, ez? Eta urrunketarekin amaitzearekin batera salbuespena ere amaitu behar da. Oraindik Euskal presoia aplikatzen zaielako salbuespen legedi bat, ez diena uzten edo oztopoak jartzen dizkiena, nolabait esateko, gradu progresioen bidez, etxerako bide hori marrazten joateko, ez? Hortaz, esaten duguna da hori. Fase berri honetan hori behingoz amaitu behar dela, salbuespen hori amaitu behar dela, eta lege arrunta aplikatuta presoei etxerako bidean oztoporik ez jartzeko bide horretan jarri behar dugula momentu honetan dugun egoera, ez? Orduan, bueno, egoera ez, hobetu da, baina hala ere, salbuespen egoera batean gaude. Bai, dudari gabe, esan dudan bezala, ez, azkenean balioan jarri behar dira azkeneko hilabete hauetan urte honetan ematen ari diren aldaketa guzti horiek, badirelako eta nolabait ere arintzen delako orain arteko sufrimendua, baina ezin dugu esan oraindik bukatu denik hori, ez? Eta salbuespena adierazten duten hainbat ertz ditugu, ez? Hor daude zerbait esategatik hiru laurdena beteta dituzten hainbat eta hainbat preso etzaiela nolabaiteko etxerako bide hori posibilitatzen, hau da, hirugarren gradua edo erdi askatasunerako bide hori oraindik etzaielako ematen, eta hor dago datua, ez? Uste dute okerrez banago 60 preso dauzkatela ja 3 laurdenak beteta, eta horrek esan nahi du ja askatasunerako bidean egon barko liratezkela salbuespeneko legedi hori aplikatuko ez balitz, ez? Aipatu dezakegu salbuespenen barruan ere bai gaixotasun larria dituzten preso guzti horiek, ez? Nola salbuespen legedi horrenpean oraindik espetxean mantentzen dituzten, naiz eta gaixotasun larri eta sendaezinak izan, ez? Edo adinekoak, ez? 70 urtetik gorakoak ere bai, nola oraindik mantentzen dituzten salbuespen legedi horrenpean espetxean. Edo beste bat aipatzearren, Frantzian zigorra beteta daukaten presoei, etzaie kontabilizatzen nolabait ere Frantzian egindako urte guzti horiek, eta hori ere salbuespen neurri bat da, ez? Eta, bueno, pixkat horiek dira salbuespen, indargabetu behar ditugun salbuespen horiek, nahi baldin badugu lege arrunta aplikatuz preso horiek etxerako bidean jartzen.
Eta pixkat ez, ze dinamika edo abiatuko dituzue, aldarrikapen hauek indartzeko edo lortzeko? Bai, bueno, guk norabide berdinean, ez? Beti ere gizartearen aktibazioa eta mobilizazioa da bilatzen duguna, ez? Eta zentzu horretan, gure zeregina da gizarteko hainbat esparrutan akordioak eta kontsentsuak ahalbidetzea eta gehiago izatea nolabait ere bide horretan, ez? Uste dugulako gehiago izan da eta urrunago iritsi gaitezkela gehiago baldin bagara, ez? Eta zentzu horretan gure lana hori da, gure lana da esparru ezberdinetan eragitea jendearekin akordioak eta aniztasun horretatik abiatuta nolabait ere akordioak bilatzeko eta beste aldetik kalea astintzea, ez? Mobilizatzea eta gizartea oro har aktibatzea. Eta erresa da, gizartea aktibatzea, ala erronka latza izan daiteke? Bueno, ez da erresa, baina egia da, gaur egun euskal jendartearen gehiengo batek bat egiten duela guk aipatzen ditugun eta markatzen ditugun helburu horiekin, ez? Elkarbizitza eta bakerako ezinbestekoa da iraganeko zauri guzti horiek istea, iraganeko sufrimendu horiekin bukatzea behingoz, nahi baldin badugu etorkizuneko herri bat eraiki, ez? Eta norabide horretan uste dugu bagarela, gehiengo bat garela ja nahikoa da esaten dugunak, eta honi konponbide bat eman nahi diogunak, ez? Eta, honekin lotuta ez, uztailaren 3 manifestazioa deitu duzue Iruñan, Ziudadelan? Bai, beste mobilizazio bat gehiago, ez? Beste mobilizazio bat gehiago jendearen edo gizartearen aktibazio horren bila, ez? Nolabat nahi duguna da uztailaren 3an, ibilian etxerako bidean, dinamika edo fase berri honi aurpegia edo nolabait ere aurkezpena egin ja Nafarroan, eta horretarako hautatu dugu mobilizazio bat, manifestazio bat, Iruñako Ziudadela Harresia inguratuko duen manifestazio batekin, eta gero Baluarteko plazan egingo dugun ekitalditxo batekin, ez? Aipatu dezakegu baita ere, ekitaldi horretan, Baluarteko ekitaldi horretan ere bai, datozen hilabetetarako plangintza edo nolabait ere aurkeztuko dugula gure herrialdean, eta zentzu horretan mobilizazio aurten egingo dugu, mobilizazio potente baten berri ere emanen dugula. Bale, orduan pixkatez aurkeztuko duzue, udako ekimenak aurkeztuko dituzue mobilizazio horretan, uztailaren 3an? Bai, egingo duguna da dinamikaren aurkezpena, eta dinamika hori kanpaina batean oinarrituko da, udako kanpaina batean oinarrituko da, hemendik eta urrira bitarte, eta hor, hainbat konturen artean, aipamen berezi bat egingo dugu, eginen dugun, datozen hilabeteetan eginen dugun mobilizazio hori garrantzitsu batekin. Gizartea aktibatzea erronka handia bada ez, udan oraindik gehiago suposatzen dut. Bai, gure erronka da nolabait ere, herri eta auzoetan preso, ieslari eta deportatuen etxeratzeren aldeko aldarria mantentzea, ez? Badakigu egoera zailan gaudela, badakigu jaiak ez daudela, hala ere uste dugu aldarrikapen hori kalean egon behar dela, eta guk saretik behintzat bitartekoak jarriko ditugu herri eta auzo horietan, aldarrikapen horiek egon daitezen, ez nolabait esateko. Eta, ipatu duzu ez daudela nolabait bigarren fase bat edo, eta zenbat fase egongo dira? Guk hau, bigarren fase hau, esaten duguna da, azken bururaino eramateko fase bat izan behar dela, ez? Uste dugu momentua dela horretarako eta aukera badaudela horretarako. Hortaz, bai planteatzen dugu bigarren fase hau, preso, ieslari eta deportatu guztiak etxeratzeko fase batean bezala, ez? Zaila da, eta badakigu kostako dela, ahalegin handiak egin beharko dira, oraindik lan handiak egin beharko da, ezberdinen arteko zubiak eraiki beharko dira, baina uste dugu, elkarbizitzarako eta bakerako beharrezkoa dela presoen afera hori behin betikoz azken bururaino eramatea. Eta orduan, herritarrei pixkat zer eskatuko zenieke edo zer esango zenieke? Herritarrei orain artean bezala eta eta indarra handiagorekin kalera ateratzeko, ez? Nik uste dute errepikatuko dut, baina momentua benetan garrantzitsua da, ematen ari dira urratsak, esparru guztietan ari dira akordioak eta lanketak egiten presoen korapilo hori askatu alizateko, eta norabide horretan gizarteak ere badu paper garrantzitsua, ez? Gizarteak bultzatu behar ditu, beste esparru batzuetan eman daitezkeen erabaki, akordio eta kontsentsu guzti horiek, ez? Hortaz, lehentasunezkoa da kalean aldarrikapen hori nagusi izatea eta zentzu horretan gizarteari dei egiten diogu berriz mobilizatzeko eta zentzu horretan uztailaren 3an Iruñak arratsaldeko 6etan Iruñako Ziudadelan egingo dugun manifestazio hortan parte hartzeko beste aukera bat da horretarako, ez. Orduan, esango zenuke orain arte eman diren pausa hauetan bai gizarteak eta baita adibidez sarik, ez, paper garrantzitsua jokatu dutela? Bai, dudarik gabe, nik uste dute
esaten ari baldin bagara, dispertsioaren argazkia eta oroar espetxetako egoeraren argazkia aldatzen ari dela, 3 hamarkada baino gehiago pasatu dira horretarako, egia esan, baina nik uste dut egoera berri hau pertsona askoren esfortzuei esker eman dela, ez? Euskal Herriko hiritar, alderdi politiko, sindikatu, eragile sozial, instituzio eta noski baita ere Euskal Preso kolektiboaren lanari esker eta hainbat biktimek ere esan dutenari esker, ez? Hortaz, uste dute denen artean bide hori egiten ari garela eta bide hortan aurrera jarraitu behar dugula guztiok honi konponbide bat emateko. Orduan emaitzak iritsiko dira, ez? Baina asko kostatzen ari da, prozesu oso luzea izaten ari da, baina iristen ari dira. Luzeegia eta sufrimendu asko atzean oraindik, ez? Baina, uste dugu ari dela pixkanaka bide hori jorratzen, ez gu nahiko genukeen bezain azkar, ze luzatzen ari da gehiegi sufrimendu hori, baina uste dugu norabide honean goazela, eta gutxinaka bada ere, ari dela mugitzen, orain arte estatuaren mugitu ezin zen posizio, espetxe politikako posizio hori, ez? Ari gara lanean, ari gara pixkanaka, baina oraindik lan handia dugu hemendik eta aurrera. Eta prozesu hau azkartzen noren esku gongo legoke? Oroar prozesu azkartzea faktore askoren menpean egongo da, baina uste dut urratsak ematen ari direla. Hor eskatu beharko genukena zan ausardia gehiago gobernuari nolabait ere esaten ari garen, azken batean esaten ari garena da lege arrunta aplikatzea, momentu enten Euskal Presoi ez dugu beste munduko ezer eskatzen, uste dugulako lege arrunta aplikatuta, egun batetik bestera, beste argazki ezberdin batean egongo ginatekela, eta beste estenatoki batean egongo ginatekela, ez? Eta hori da bultzatu behar duguna. Estatuari ere bai, hori erakutsi behar diogu, ez? Azken batean, konponbidearen bide horretan, lehen eman behar ditugulako urratsak, ez? Eta uste duzu, ausardia hori lortzeko aukera dagoela? Adibidez orain ez, pixkat indultuen kontu honekin gertatzen ari den guztiarekin? Bai, hor aipatu behar da, interesak ere badaudela, prozesu honi, etxeratze prozesu honi nolabait ere oztopoak jartzeko, ez? Eta hor ikusi behar da, alde batetik estatuaren barruan ere badaudela beraien arteko talka garrantzitsuak, nolabait ere, indultoen kasuan edo Euskal Presoen kasuan ere bai, oztopo horiek jartzeko, ez? Eta somatzen ari gara gainera ematen ari diren neurri askoetan, ez? Lehen aipatu dugu, baina gaur egun zorionez preso gehienak 2. graduan daude, baina 2. gradu hortan egonda, oztopatzen baldin bazaie beraien gradu progresio hori, hau da, 2. gradutik baimenen bat izan, baimena izan ondoren 3. gradura pasatu, 3. graduan pasatzearekin pixkanaka baldintzapekeko askataz, rekorrido guzti hori oztopatu egiten baldin bazaie, ezin gara presoak blokeatuta jarraituko dute, ez? Orduan alde horretatik uste dugu egin daitekeela askoz gehiago legea bakarrik legea aplikatuta, ez? Legea arrunta aplikatuta, momentu honetan emango balira urratsak, egongo ginateke beste egoera eta beste eszenatoki baikorrago batean. Orduan ikusi beharko dugu, ez? Hemendik aurrera zer gertatzen den edo ze pausu ematen dituzten? Bai, nik uste dute ari dela, eta hori lehen esan dudan bezala, pixkanaka ari garela bide hori jorratzen, eta jarraitu behar dugula norabide horretan, ez? Lehen aipatu dudan bezala, alde batetik akordioak eta ezberdinen arteko zubi horiek eraikitzen, eta beste alde batetik, aktibazio eta mobilizazioaren bidez, aldarrikapen hori eta helburu horiek lortzeko bidean, herria eta gizartea, presio moduan ere, joaz nola bete esateko. Eta bukatzeko ez, zergatik edo nola animatuko zuen duke jendea uztailaren 3ko manifestazio mobilizazio ontara agertzera? Lehen aipatu dudan bezala, azkenean hori delako gure ustez bidea, ahalik eta gehiago baldin bagara, ahalik eta urrunago iritsiko gara, eta momentu honetan guk planteatzen ditugun klabe nagusia nola baitere estrategia berri honetan hori dira, ez? Lehen esan dudan bezala, legea, etxerako bidean jartzea legea aplikatuta eta horretarako salbuespenarekin amaituta, ez? Urrunketarekin behin betikoz amaitu behar dugu, horrek esan nahi du, Euskal Preso guztiak Euskal Herrian egon behar dutela, eta gainera salbuespena, hau da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legeri hori, amaitu behar da, ez? Nola bitere, legea arrunta aplikatuz, presoen etxeratze prozesu hori ahalik eta azkarren azkartzeko, ez? Eta horretarako orain da unea, eta gizarteak ere bai,
ikusi behar du eta ikusten du momentua dela horretarako, ez? Hortaz, jendea animatu behar dugu kalera ateratzeko eta denen artean hau azken bururaino eramateko. Mila esker orduan, Mikel, gurekin hitz egiteagatik eta egongo gara beste batean ere. Eskerrik asko zuei tarte bat emateagatik berriz ere. Udalerritako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian gaurtik hasita eta asteburu osoan zehar La Ortiga hiriko arte jaialdia ospatuko dute Atarrabiako Gazte Egunean. Gaur, arratsaldean zehar, grafiti erakustaldia egonen da. 6etan, Llano Llueve fanzinaren aurkezpena eta 7etan, Indage elkartean, Del fanzin a las redes sociales eta Dure lo que dure hitzaldiak. Bihar, grafiti erakustaldiek jarraituko dute. Eta horretaz gain, goizeko 11etatik arratsaldeko 8etara grafiti azoka txikia egonen da. Bertan, arropa, koadroak, prints, serigrafiak, fanzin, adabakiak, pinak eta bar erosteko aukera izanen da. Ondoren, 7etan, Barcelona Showdown liburuaren aurkezpena egonen da, musika, giro ona eta laguntasunarekin. Eta azkenik, igandean, grafiti erakustaldiaren amaiera izanen da. Bestalde, Nafarroako Antzerki Musikalaren Akademiaren ikasturte bukaerako ikuskizunak ere izanen dira asteburu honetan zehar. Gaur eta bihar, Gris obra ikusteko aukera izanen da 7etan, eta igandean La tiendita de los horrores 7etan baita ere. Sarrerek 12 euroko prezioa izanen dute. Eta azkenik, gaur arratsaldeko 8 eta 4 hasita, Anelari laguntzeko kontzertu solidarioa eskainiko du Paz de Ziganda helduen abesbatzak San Andres parrokian. Alboko esklerosi amiotrofikoaren Nafarroako elkarteari laguntzeko kontzertua izanen da, eta dohaintzak bizum ala transferentzia bidez egiten ahalko dira. Iruñeko udalak, Iruñeko hiri behatokia argitaratu du bere webgunean. Demografia, ekonomia, segurtasuna, ingurumen, gizarte ongizate eta hezkuntzari buruzko informazioa emateko. Aldika eguneratzen diren 200 adierazle erabilita. Eta horretaz gain, barne hartzen ditu besteak beste aurretiko azterlanak, hauteskunde emaitzak eta alderaketa bat eurobarometroari dagokionez. Zeharkako ikuspegi batetatik abiatuta, bide ematen du egungo egoeraren diagnostikoa egiteko. Epe luzerako helburu estrategikoak ezartzeko, helburuok erdiesten lagunduko duten jarduketa ildoak zedarritzeko eta haien betetzen maila ebaluatuko duten jarraipen adierazleak sortzeko. 5 dimentsio ezarri ditu: klima aldaketa eta jasangarritasuna, gizarteratzea, kudeaketa publiko berritzailea, kultura eta turismoa eta ezagutzaren ekonomia. 2030 estrategia sektore eta maila anitzeko zeharkako ikuspegi batekin eginda, eta hiriko 100 eragile, giltzarrik eta 1000 lagun baino gehiagok parte hartu dute. Ikusmuga hamarkada batean jarrita, etengabe berrikusiko den prozesu irekia izanen da, etorkizuneko apustuak bideratuko dituena. Eta bestetik, gai aldatuz, Iruñeko udala onlineko sistema telematiko berri bat ezartzen hasi da langileak aldi baterako kontratatzeko deiak egiteko, zeinak telefono deietan oinarrituta dagoen gaur egungo sistema ordeztuko baitu. Horrela, arinago egitea eta lanpostuak azkarrago betetzea lortu nahi da. Administrazio araubideko kontratazio zerrendetan dauden pertsona guztiek SMS bat jaso dute haien helbide elektronikoak erregistratzeko. Sistema berriarekin plataforma bat sortuko da, eta haren bidez jakinaraziko zaie kontratazioaren xede den zerrendan dauden pertsonei eskaintzak argitaratu direla, eman duten helbide elektronikoaren bidez. Eskaintzarik ez dagoen bitartean izengaiak ez du inongo kudeaketarik egin behar. Ez da ziurtagiri digitalik behar eta mugikorretik, ordenagailutik eta tabletatik sartu daiteke. Sistema berriari buruzko informazio osoa udal webgunean kontsulta daiteke. Izapideak eta lizitazioak atalaren barruan lan eskaintzak estekan.
Gainera, Nafarroako parlamentuan egon gara ingurumenari eta ekologismoari buruz galdezka. Bai, pasaren astean, jakin zen, Next Generation Europako funtsen bitartez, 7,5 milioi euro bideratuko zirela, basogintza, bioaniztasuna eta hobetzeko programetara, Eta gu oso ados gaude programa hauekin, landa garapena eta ingurugiroaren departamentuak bultzatutako proiektuak dira, baina herritarrekin eta eragileekin adostutakoak. Eta ez zaigu kasualitatea iruditzen, Espainiako ministerioak adibidez, proiektu guztiei baietz esan izana. Guk pentsatzen dugu proiektu hauek eta orokorrean gobernutik bultzatzen ari diren proiektu gehienak bai ari direla betetzen Europatik esartzen diren baldintzekin eta hortaz, proiektu guztiek jaso dute oniritzia. Euskal Herria Bildu Nafarroatik kezka handiz ikusten dugu batez ere nola Nafarroako gobernuak ez den gardentasunarekin jokatzen ari, ez zuzen ere ez daukagu detaile bat eta Nafarro jendarteak ez dauka detaile bat eta aportazioak egiteko aukerarik izan oraingoan. Horregatik guztiengatik Next Generation funtsa hauek garrantzitsuak dira, ez zuzen ere abertzaleok eta ezkertiarrok hainbat urtetan aldarrikatutako oinarrietan badauka bere zutabe nagusiak, hain zuzen ere ikustean eta jakitean nola gure ingurugiroa eta gure planeta jasangarria behar duen izan, konpromiso ekologiko bat behar duela izan, honek eta euskala baita ere hainbat ñabardura eta konpromesu hartu behar bai kontsumo ereduan, bai ekonomia ereduan eta baita ere lurralde antolamenduan, eta horregatik paradigma aldaketa bat suposatu beharko luke. Hau esan da, ikusten dugu Euskal Herria Bildu Nafarroan nola badaukagun aukera garrantzitsu hau baliteke bere emaitzek ez izatea behar hainako sakontasunarekin, ekologia eta ingurugiroaren arloan. Horregatik, guztiaregatik eta laburbilduz lehenik eta behin gu gardentasuna eskatzen diogu Nafarroako gobernuari, bigarrenik parte hartzeko eskubidea ez bakarrik talde parlamentarioak, baizik eta jendartea eta baita ere udalerriek. Eta hirugarrenik benetan jasangarritasunean eta ingurugiroarekin errotutak egongo diren proiektuak aurrera ateratzea eta ez hainbat interes enpresarial egoten direnak beti ere diru publikoa bere gain hartzeko eta beraien negozioa egiteko. Bai, uste dugu baietz, aurreko galderan edo ikusi den bezala aurkeztutako proiektu guztiek jaso zuten, ministerioaren oniritzia eta zerbaitengatik da, ongi alineatuta daudelako Europak eskatzen duenarekin. Guk pentsatzen dugu Nafarroan lan serio eta zorrotza egin dela, estrategia ezberdinen bitartez, eta honetan transizio ekologikoa hitz egiten baldin badugu, estrategia hori da Nafarroa berdea edo Nafarroa green, Ez da kasualitatea, geroa baiko departamentu guztiak daude implikatuta estrategia honetan, lidergoa daukagu estrategia honetan eta benetan sinisten dugu estrategian. Zer bilatzen da Europako diru laguntzen bitartez, zer bilatzen da estrategia honen bitartez, eredu aldatzea. Gaur egun daukagun eredua ez da jasangarria eta behar dugu eredu jasangarri bat arlo sozialari begiratuta, baina baita noski arlo ekonomikoari begiratuta eta batez ere arlo ingurugiroari begira, Eta bide horretan, deskarbonizazioa funtsezkoa da eta horretarako hori lortzeko, hainbat pauso, hainbat arlo ezberdinetan eman behar ditugu, Hor dago, etxe bizitza jasangarriak eta efizientzia energetikoa etxe bizitzetan, baita mugikortasunean ere, baita eredu berri bat energia berriztagarriei dagokienean, eta horretan benetan pentsatzen dugu sistema hau, estrategia hau, baliogarria izan daitekeela. Nafarroan, egia zen, Nafarroan jendartea eta gizarte zibilak ingurugiroarekin daukan konpromesua gerikoa da eta historikoa da baita ere. Kontutan izan behar dugu baita ere nola aitzindaria izan ginen Nafarroako
instituzioek inguruarekin errotutak dauden proiektuetan, eta gogoratu nahi dut nola EHN, hau da, energia berriztagarria lortzeko punteroa izan zen enpresa publiko bat eraiki zen, 80. hamarkada horretan, baina zer da UPNek egin zuenak, hori saldu, pribatura, akzionara, eta oso diru gutxiaren truke. Zer egin zuten diru horrekin, Iberdrolako akzioan, hau da, burtzan jolastu horregatik, ikusten dugu nola Nafarroako eta gizartetik ateratzen diren impulsoak benetan ingurugiroarekin konpremetituak daude, baina eskumarekin topatzen dutenean, ikusten dugu nola hauek desbideratzen diren. Horregatik, Nafarroa ez da aukera bat, nik uste dut eta Euskal Herria Bildun uste dugu ez dela aukera bat ingurugiroara bideratu ongi eta transizio ekologikorako ongi bideratu egotea, baizik eta behar bat nahiezko bat gure etorkizuna bermatua egotea nahi badugu ere. Horregatik guk oso radikaltasunez aztertuko ditugu orain arte ez dakigun, baina egoten diren proiektu guztiak benetan transizio ekologiko horretan errotutak egon behar diren. Eta hor, energia berriztagarria bere garrantzia izaten du, baina tokitik tokira dimensionatuta, eta ez ikusten ari garen moduan nola honekin ere hainbat enpresek eta Nafarroko gobernua autorizatzen ditu nola makroparkeak egiten ari diren parke txikiak herriei entzuna egin beharrean. Egia zen da proiektuaren arabera. Badaude proiektu handiak oso beharrezkoak direnak, badaude proiektu handiak kaltegarriak direnak, eta badaude proiektu txikiak antzekoak direnak, izan daitezkenak kaltegarriak edo onuragarriak. Proiektuaren arabera eta proiektua nola ezartzen den arabera. Hau da, guk argi daukagu zein den gure eredua, eredu jasangarria, hasi behar da nolabait, energia orokorrean, energia kontsumoaren jaitsierarekin, hori funtsezkoa da, baina ez da nahikoa. Ikusten ari gara, azken urte hauetan, esaten ari gara behin eta berriz instituzio ezberdinetatik energia kontsumoa jaitsi behar dugu, baina praktikan egia da ez dela lortzen ari, ez dakit. Ari ez pentsatzen gaur bertan trenez etorri naiz eta zenbat aldiz, trenaren 80% utxik dagoen, eta errepideak beteta. Orduan, instituzioei dagokigu eta baita herritarrei ere. Gero, horretarako trena bultzatu behar da, hobetu behar da, eta bar, baina ez hori bakarrik, aipatu dut energiaren kontsumoa jaitsi behar dela, energia sostengarria, berriztagarriak bultzatu behar ditugu, efizientzia energetikoa bultzatu behar dugu, mugikortasun eredu berria bultzatu behar dugu, bide asko ditugu, proiektu zehatzeaz galdetu diatzunez, aipatuko ditut, eta lehenik eta bain trena aipatu duzu, eta gogoratzen dut nola hemen zenbat aldiz, esan den, ez dela jasangarria, abiadura handiko tren bat, edo guk ez dugu sinisten, abiadura handiko trenean, baina bai sinisten dugu merkantziak eramaten aldituen eredu berri batean. Eta benetan, esaten dugunean, alderdi batzuk esaten dutenean, ez daudela prest, ez daudela ados proiektu horrekin, nik galdera bat egingo nieke, nola bultzatu nahi duzu eredu berri bat hegazkinak, kamioiak, kotxeak erretiratzen dituenak, eta ikusten ari gara, Europan, eredu honen alde egiten ari dela etengabe. Aurten, Europan ferrokarrilaren urtea, deitu zuten. Eta Europan sinisten dute, hau dela eredua, eta guk ere sinisten dugu hori dela eredua. Gogoratzen dut duela gutxi, AHT-aren kontra dagoen koalizio baten jardunaldi batzuetan galdetu ziotela, Europako eurodiputatu bati, zein zen bere iritzia AHT-eri buruz, eta berak argi eta garbi ezkertiarra, haien Europako parlamentuan, haien taldean dagoena, esan zien, sinisten zuela proiektu horretan, hori zelako etorkizuna, hegazkinak, kamioiak, kotxeak erretiratzeko, eta guk uste dut hori dela bidea, Gero, beste proiektu bat aipatu duzu, parke handiak, pentsatzen dugu, hobe dela autokontsumo bultzatzea, zalantzari gabe, hobe dela komunitateak bultzatzea, zalantzari gabe,
baina badakigu horrekin ez dela aski. Orduan, Nafarroako gobernuari eskatu diogu eta pasaden astean bertan esan zuen eredu berri bat martxan jarriko zuela eragile guztien parte hartzearekin, guk eskatu diogu mapa bat osatzea esanez, zein proiektu jar daitezken eta non, ez? Eta mapa horrek esango digu, ez? Zer egin daiteken benetan, zer den jasangarria eta zer ez. Argi daukagu ere, ekoizpen handiko lurretan ezin dela eraiki, ezin dira bihurtu poligonoak, baina argi daukagu ere beste zonalde batzutan ahal dela egin oso ongi, arazo handirik gabe eta pasatu algarela urte gutxitan, energia karbonizatuak kontsumitzetik, energia deskarbonizatuak eta berriztagarriak kontsumitzera. Dudarik gabe hori da Nafarroako gobernu honek daukan kontraesanik nagusiena, hau da HT ez da jasangarria ekonomikoki, ez da jasangarria ez da ere ingurugiroaren aldetik eta ez da jasangarria sozialki. Ekonomikoki badaude hainbat ikerketa eta estudio eta Europako Tribunal de Cuentas kontu ganbarak delakoak adierazi zuen nola ekonomikoki ez daukala inongo zentzurik horrelako inbertsio bate aurrera ateratzea. Gizarte edo gizar arlotik eta sozial arlotik eta Nafarroako egituraren arlotik aztertzen badugu, ikusten dugu nola AHT-ak suposatuko duen Nafarroako hainbat leku trenik gabe ustea, hain zuzen ere adibidez Tafallako tren geltokia desagertuko da, hain zuzen ere Iruña eta Tutera artean dauden estazio guztiak zerbitzurik izango ez dutelakoz eta baita ere Iruñetik gora doazenak horregatik. Lurraldea ordenatu eta hor nonbait piztu beharrean eragingo duena da hainbat zonalde utzik gelditu eta ingurugiraren aldetik auto bat egin da, plataforma berri eta handiak egiteko eta gerikoa da hainbatek proposatzen dugun moduan nola hirugarren lerro batekin, hilo batekin egiten alden, lortzen alden oso etekin onak trenbidearen egoera bideratze aldera eta bultzatze aldera ingurugirari inongo kalterik egin gabe. Horregatik ez dauka zentzurik AHT-a eta ez dago errotuta Next Generation eta transizio ekologikoa eta transizio energetikoa eta ingurugiroaren konpromisoak diktatzen dituzten oinarriekin. Eta berdina gertatzen da bazuka patutatuko hainbat proiektuekin. Alostegia azkenean, suposatuko lukeena da, bigarren bizitza pila eta eraiki benetan lurraldean errotuta egon gabe eta horrela da nola gehiengo batek baztenen ez duen proiektu hori sustengatzen eta azkenik parke eoliko erraldoiak guk uste dugu berriz ere Nafarroako gobernuak horrelako ekimenak autorizatzen dutenean lehenesten ari dela etekin ekonomikoak, enpresek ateratzen aldituzten etekin ekonomikoak eta ez herrien, udalerrien eta zonalde ezberdinen etorkizuna non baita ere horrelako akumulazioak parke erraldoiak eragina duten ingurugiroan, biodibertsitatean eta paisajean. Horregatik gutiko mantenduko du gure jarrera eta eskaera zuzen ere tokiz-tokiko erabakiak hartzeko eta benetan guztiak errotutak egoitea Next Generation zehazten dituen oinarriekin. Gaurkoan badirudi Nafarroko edo Espainiako gobernuak indultuak onartuko dituela eta argi eta garbi esan nahi dugu azkenan arazo politiko bat dagoenean konponbide politikoak behar dituela, izaten alda pauso bat, indultoa, eta ez ere bederatzi pertsona horientzat eta baita ere oso krudelki tratatu ikusten dutenean nola judizializatu egin duten politika ordezkari politiko hauetan, baina argi eta garbi izan behar dugu benetako eta lehendabiziko soluzioa amnistia osoa behar duela izan, hau zen ere erbestean dauden hainbat kide Kataluniar daudelakoz, baita ere pendiente daudelakoz, hainbat ekimen eta prozesu judizialak horregatik guztiarengatik, benetan ikuste dute Kataluniako aferak adierazten duena da politikan oinarritutako arazoak ez direla judizialki konpontzen baizik eta zertzen elkarrizketa eta beti ere jendarteari bozkatzeko eskubidea emanez eta hori da guk uste dugu egiten dugun erreflexio nagusia indultoa eta hitz egiten dugunean. Hurrengo astelehenean, ekainaren 28 izanen da,
LGTBI plus eguna edo, bueno, arro egoteko eguna jende askorentzat, eta, bueno, egun batzuk falta badira ere, gogoratu nahi nuen, egun horrekin. Asko sufritu dutelako, herritar asko sufritzen ari direlako oraindik, herritar asko gurean, eta haien eskubideak ez direlako errespetatzen ari, ezberdin maitatzeagatik, ez maitatzeagatik, gehiengoak maitatzen duen bezala, ez? Eta askotan hitz egiten dugu anistasunaz, askotan hitz egiten dugu kolorez berdinez, baina ez dakit ze punturaino hori errealitatean, praktikan, betetzen den, ez? Aurreko legealdian, araudi arloan, behintzat, aurrera pauso handiak eman ziren, 2017an LGTBI legea onartu zen, eta aurrera pauso handia suposatu zuen, 2019an berdintasun legea, emakume eta gizonen arteko berdintasun legea onartu zen, eta beste aurrera pauso handia eman zen, baina oraindik ez da asko falta da, eta asko falta da errealitatean, ez? Haien eskubideak berma daitezen. Eta horregatik, eta arlo politikoan, nik esango nuke bi erronka nagusi ditugula. Alde batetik, gorroto diskurtsoekin amaitzea, oso arriskutsuak dira eta gero eta gehiago entzuten ari gara, batez ere ultraeskuindarren aldetik, baina ez bakarrik, eta horrekin amaitu behar dugu. Eta gero beste aldetik uste dugu aurten badela garaia Espainiako translegea onartzeko. Badakigu azken egun hauetan iragarri dela, laizter onartuko dela, eta oso berri pozgarria iruditzen zaigu, hainbat hilabeteren ondoren, hau onartu ahal izatea, arrazoi ezberdinengatik, ez naiz hartuko horretan, baina barne arazo ezberdinetatik, PSOE eta Podemosen gobernua ez zelako gai, hau ateratzeko. Oso lege antzekoa daukagu Nafarroan, 2017tik, inolako arazorik sortu ez duena, eta hau beharrezkoa da, eta transpertsonen eskubideak benetan bermatu ahal izateko. Kaixo, Paul, zer moduz? Ongi, lanpetuta, baina hori ona da. Hori da bizigaren seinale. Zuek kontseilloan beti lan ez da tope. Bai, nahiko genuke lanik ez izatea, euskaraz bizitzea, euskaraz bizitzeko aukerak baditugulako, hizkuntza eskubidea bermatzen dielako. Nahiko genuke, baina badakigu zeinen errealitatea, orduan ari horri tiraka, lanean ibiltzea ona da. Eta zenbait beste eragileekin, ere askotan elkarlanean aritzen zarete eta iniziatibak sortzen dituzue elkarrekin? Bai, azken finean, hizkuntzaren gaia zehar lerroa da. Egia da, euskalgintza izan dela tradizioz, eta, erantzukizunez, euskararen normalizazio prozesuaren bandera eraman izan duena, ez da oinolako zalantzarik, guk ere argi dugu beste eragileekin konplizitateak eta aliantzak eraiki behar ditugula. Beste gu ez garelako iristen gizartearen esparru askotara. Eta beraz, gizartearen esparru eta guztietan aliatuak behar ditugu. Pixkat ez, horrela, eragile askorekin bat eginda, aurkeztu duzue hizkuntza politiketan eragiteko bide horri bat. Bai, hemen dakat, bide horria, ekainaren 19an aurkeztu genuen kursalen, eta zuk ongi esan duzun moduan, batu zaldatu da dinamika honek hartu duen izena edo leloa, berez da hizkuntza politiketan eragiteko adostasun soziala. Iruditzen zait, lerroburu horretan hitz bakoitzak dakala esan nahi berezia, ezta? Hizkuntza politiketan esaten dugu, iruditzen zaigulako hizkuntza politikoa terminoa erdigunera ekarri behar dela. Une oro, zoainari gara, herritarrak ahaldundu behar garela, hizkuntzaren autua hartu behar dugula, eta nik bat ditut horrekin, baina hori ez da nahikoa. Horrekin lotuta hizkuntza politikak behar dira. Horregatik,
hizkuntza politika terminoa ekarri dugu. Gero, eragiteko eragin behar da. Hizkuntza politiketan eragin behar da. Egin behar da, gauzak egin behar dira, baina eragin behar dugu beste batzuek egin dezaten. Eta azkenik, adostasuna, hizkuntza politika bat adostua bada, horrek erraztuko du, prozesua eta soziala. Lehen eta kada honetan, egokiagoa iruditu zaigu eragile sozialekin bakarrik lanean hastea. Gerora eta erronketan badakagu, adostasun politikoa, baina uste dugu orain gure erronka zen ahalik eta gizarte eremu desberdinetako eragileekin bat egitea. Eta hizkuntza politiketan eragitea posible da, ala gutxi batzuek erabakitzen duten eta kontrolatzen duten zerbait da? Bueno, berez gutxi batzuek erabakitzen dute eta kontrolatzen dute, baina beste politiketan bezala ez dadila izan guk eragiten ez dugulako. Gure ustez, esan dagoa, hizkuntza politikak berpentsatu behar dira, hizkuntza politiketan jauziak egin behar dira, eskara zikoa ber asko edo gutxi egin den, gainera gure realitatea ez da gauza bera Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan, edo Ipar Euskal Herrian, edo autonomia erkidegoko gobernu batek egiten duena edo udal batek, alegia politika asko garatzen dira Euskal Herrian, baina gure ustez, orain da momentua jauzia egiteko eta berpentsatzeko politika hori guztia. Eta orduan zein da pixkate txosten horren helburua edo? Bueno, helburua guke lehenik eta behin eragileekin egin ariketan, planteatu genien, zuen ustez, hurrengo urteetan, zein izan beharko luke gure helburua. Hizkuntza politiken helburua zein izan beharko litzateke. Eta orduan definitu dugu helburua, eta helburua da euskararen erabilera erosorako baldintzak bermatu behar direla. Gainditu dugu ezagutza erabila, dikotomia hori. Katramilatzen gara, hor beti euskalduna da gaitzaile, euskalduna da erantzukizuna dituena, orduan egin dugun ariketa da, adostuko dugu beste helburu bat, eta egia da, eragileak oso eroso daude, eroso hitza hor dagolako helburu horrekin, euskaren erabilera erosorako baldintzak. Eta hortazarago esan dugu, eta horre iristeko zein da hizkuntza politiken norabidea. Esan dugu, pues norabide bat da, ezagutza unibertsalizazioa, lortu behar dugu herritarrek euskara ezagutzea, jakinda horretara iristeko lehen urratsa ulermena izango dela. Eta bigarrenik, sortu behar ditugu espazioak non euskara erabiltzea eroso izango den. Administrazioan, esparru geografikoak, espazio funtzionalak, eta hori da eragilek adostu duguna. Eta oso garrantzitsua da, hizkuntza politikek zein helburu izan behar duten, eta horre iristeko zeintzuk diren norabideak. Orduan pauso desberdinak joan zarete finkatzen, gero helburura iritsi arte, ez? Hori da, guke nahi genuen gutxienez, nolabait oinarrizko adostasun bat lortzea eragile horiekin guztiekin. Eta orain, eragile horiek ere, beregin eguneroko diskurtsoan, txertatuta izan dezaten, hemen euskaren erabilera erosorako baldintzak bermatu behar direla. Eta lortu egin dugu. Esan bezala, 10 bilera, mintegi, zaio, online, gainera pandemia herrian geunden, baina oso harrera ona izan dugu. Eta bide horri hau sortzea beharrezkoa ikusten zenuten? Bai, zuekin ere behin baino gehiagotan aipatu dut beste saioren batean, ez? Esan dagoa, gure hizkuntzaren berreskurapenean urratsak egin dira, baina behin bagaude badakagu kristalesko zapai bat. Alegia, apurat, ez diguna usten gorago jotzen, ezta? Pandemia bat bizi izan dugu, pandemia honek ere eragina izan dugu hizkuntzaren berreskurapen prozesuan. Horrexegatik azeleratu dugu prozesua. Horrexegatik esan dugu orain da momentua, orain dela urte batzuk aipatzen zen bidegurutze batean zegoela, ez? Formazio prozesua. Pues gu ja bidegurutze hori gainditu eta jauzi egiteko garaia dela ondorioztatu dugu. Horregatik benetan berriro ari gara jauzi hitzaren bueltan solasean. Eta, orain ez, bide horri hau eskutan izan da, nola egingo duzue, nola eramango duzue aurrera edo? Guk 3 erronka aurkeztu genuen aurrekoan kursalen, lehenik eta behin pozik gaude izan duen erantzunarekin, Euskal Herri osoko
eragileekin egon gara, beti izan dut, ez, Ainize Monjolosetik tuterara, baina egia da, tuteratik ere ekarpenak izan ditugu. Hori oso aberatsa izan da. Horrek erakusten du, errealitate desberdinak izan arren, horretaz ere konstiente, hizkuntza politikak ere hori kontuan hartu beharko duela, helburuan denok bat egiten dugula. Baina ere, nahiko genuke esparru gehiagotara iritsi. Iritsi gara mundu akademikora, mundu feministara, gazte mugimendura, mundu kooperatibora, enpresetara, kulturgintzako hainbat eremutara, kirolera. Nahi dugu esparru gehiagotara iritsi. Baina nahi dugu esparru bakoitzetik ere eragile gehiago bat egitea. Orduan, lehenengo lan ildoa izango da, erronka, adotasun sozial hau are handiagoa izatea. Bigarren erronka, guk norabide orokorra definitu dugu, baina gai izango gara zehazten kulturan, non daude lehentasunak, edabideetan, administrazioan, eremu sozioekonomikoan, eta ez bakarrik lehentasuna finkatzen, baizik eta garrantzitsuna, elkarrekin zerbait egiten, askotariko eragileok ezan eremu sozioekonomikoan, eragin behar dugu merkataritza. Zer egin dezakegu? Eta hor, nork hartu behar du parte? Mundu sindikalak, mundu kooperatiboak, kontsumitzaile elkarteak, euskalgintzak, hori eta hirugarren erronka, guk argi dugu, eta zuk ere aipatu duzu lehenez, hizkuntza politika gutxi batzuen esku dagoela. Bueno, guk horien gane eragin behar dugu. Horregatik, gure asmoa litzateke, adostasun sozial hau, trinkoa izanik, hurrengo urtean jauzi bat egitea, eta eduki hauetan oinarritutako adostasun politiko bat ere lortzea. Eta ikusi duzu bezala, 3 erronka oso sendo, baina uste dugu bidea hortik eraiki behar dela. Eta nolabait epeak edo datak finkatu dituzue? Hombre, guk asmoa dakagu ja, oain, udan gauza handirik ezin dugu egin, apur bat saiatuko gara estrategia ondo zehazte, urrengo astelehenean, Iruñan, UEuko saio osagarrietan arratzaldean itzalditza bat eziniko dugu, lazkaotik deitu digute, saiatuko gara herritarren ganara iristen, baina irailean ja nahiko genuke arloetako lanketekin hasi, ez guztiekin, hasiko gara batekin, ja eragile politikoekin ere bilerak egiten, eta nahiko genuke ja, 2022 adostasun politikorako jauzia egin izatea, eta arlo batzuetako estrategiak, baina gehiago ja ekintza. Oso ekintzetara pasatzen. Ja pentsatu dugu, ja osnartu dugu, ja zehaztu dugu, oain guazen ekintzetara pasatzea, eta hueltutere berria da. Huez gaudelako ituta, han egitera euskalgintzakoak ez dien eragileekin. Hortaz, horrek ere guri erakutsiko digu, irakatsiko digu, beste modu batez lan egiten. Zenain, aipatu duzun bezala ez, Euskal Herria anitza izan da, toki bakoitzean ekintza desberdinak egin beharko dira, ez? Bai, baina igual ekintza bera modu desberdin batez planteatuta, zain dute, esan dakoa, lehentasunezkotzat jotzen badugu eskuntzan urratzak egitea, norabidea badakigu zen den, agian hor, ikusi beharko da, pausuak nola eman, baina iruditzen zaigu hori, esan dakoaren gatik, Euskal Herriaren luze zabalean egon gara eta eragileek ontzat jo dute dokumentua. Orduan horrek esan nahi du oinarrian badakagula adostasun hori. Gero urratsetan agian gauza batzuk moldatu beharko ditugu. Bale. Orduan, aipatu duzu ez, momentuz eragileekin zabiltzatela eta asmoa zerta eragileek gehiagorengana ez, heltzea orduan. Hori bai, baina hori ez da horren beste oraingoan ez du egin ariketa bat, ez jarrikogu 400-500, ez, baina genuen eremu desberdinetakoa. Hori bai izan da, lortu dugu hori mundu empresariala, kooperatiboa, mundu akademikoa, mundu feminista, gaztea, LGTBI, gero kulturgintzakoa, kirola, ikerketa zentroak, alegia saiatu gara, baina den geratzen zaigu baten eretatu beharko dugu. Ez, nahiko genuke adibidez, arrazakeria lan egite duten eragileekin ere, guztia partekatu alegia oraindik, jorratu gabeko esparrure bat geratzen zaigu. Eta gero, esparru bakoitzen eragile gehiago kirol talde eta atletik badago, erregala badago, osasunarekin egon ginen.
Kontu da, bueno, pues oraindik ez dutela urratsa egin, baina seguru nago egingo dutena. Bilera egin genuen, aurkeztu genien dokumentua, beraiek, bueno, planteatzen genuena, ezagutzarena, espazioa egoki ikusten zuten. Bueno, pues horre nahi dugu, esparru bakoitzean, ahalik eta aniztasun handiena egotea. Bueno, orduan borondatea ere badago, ez? Ontan parte hartzeko. Bai, nik uste dute, gu sentitu izan duguna, prozesu honetan da, badagoela beharra, eta badagoela gogoa. Eta alakoetan oso garrantzitsua da bi elementu horiek izatea, beharra eta gogoa. Guri egokituko zaigu Gurdioni tira egitea, kursoaren ere horrezan genuen, baina plazer handiz egingo diogu tira Gurdioni baldin eta eragile horiekin lankidetzan jardungo badugu. Eta behin, aurkezpen hori egin eta gero, jaso zen dituzten erantzunak edo, nolakoak izan ziren? Jendea posik, bertaratu ziren eragileak, oso posik, horre ere, eragile politikoa eta instituzionalak egon ziren, Euskal Herri osokoak. Bueno, horiek ere, beraien lehen impresioa, bide interesgarria dela, ez ziren busti, logikoa denez, ez ziren busti, baina, nolabait adostasun batera iritsi izana, hori nik uste dut denek egokitzen jo zuten. Eta ekitaldi horretan entzutea, 89 eragileren izena, hain desberdina, nik uste dut horre balio zuela, hor parte hartu duten eragileek ikusteko honen handitasuna. Mira, egin genuenean kursaleko aurkezpenaren agerraldia, egin astebete lehenago, Gipuzkoako erizainen elkargoko presidentea gontzan gurekin. Eta berak, prentziaren aurrean aipatu zuen nola bizi izan duen proiektua. Eta berak esaten zuen, berari bali izan diola, beraien txikitasunetik ikusteko handitasuna. Ez jota, beraientzat oso pozgarria zela zerbait handiagoren ekide sentitzea. Eta uste dut, ekitaldiak horretarako balio izan zuela, beraien artean elkarri ikusteko, elkarri begiratu eta ni honekin lortu dut adostasun bat euskararen inguruan. Hori handia da. Horrek motivazioa eta indarra, emango du ere. Bai, guri motivazioa eta indarra ematen digu danak elkarrekin aurkitzea, baina beraiei ere, gainera esan dakoa, pandemia honetan danak izan dira aldebikoak, mintegiak egin izan direnean, mintegi guztiak izan dira online, horra aukera egon zen fizikoki egoteko. Eta nik uste dut horrek, bestelako indar bat eman zuela. Bueno, orduan gai honi buruz, etorkizunean oraindik ere asko hitz egingo dugu, ez? Bai, hitz egingo du, honek emango duelako, eta iruditzen zaigu honek ezarriko duelako ja etapa berri bat, hizkuntza politiketan eragiteko estrategiai dagokienez. Gero kontseilutik ere badituzue, ez, beste 1000 afera? Bai, baditugu, eta hemen gutxira ere zuenean egongo naiz horretaz hitz egiten, bai. Azkenean, hau da guk aurrera begira dakagun erronka bat, baina zalantzarik ez dago, kezkak ere baditugu beste hainbat esparrutan, eta, kezka horiek, kasu batzuetan, kezka horiek kalerata behar ditugula. Denaen horretaz hitz egingo dugu, beste batean. Ederki. Mila esker, Paul, orduan gurekin hitz egiteagatik. Plazera izan da, eta hurrengoan ja, Berriozarren hartzen garen. Mila esker, eta hurrengoan arte. Hurrengoan arte bai. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta ongi pasa asteburuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.